Gaur betetzen dira 70 urte, armada sovietarrak Auschwitz askatu zuela. Gertakari hau abiapuntu gisa hartuta, gai polemiko bat jorratuko dugu datozen minutuotan Gabirel Ezkurdiarekin. Zionismoa eta nazismoaren arteko elkarlana, Bigarren Mundu Gerraren aurretik eta gerra ari zen bitartean. Gabirel Ezkurdia, ongi etorri eta mila esker, beste behin ere gurekin izateagatik. Bai, arratsaldean guztioi. De Auschwitz al Kalifato izeneko artikulu bat publikatu duzu naiz.info atarian, oraintxe Twitterren jarri dut artikulurako esteka, baina bertan zionismoaren jatorriei buruz hitz egiten duzu, gaur betetzen den Auschwitzen askapenaren 70. urte mugaren harira, eta egoera hori egungo Estatu Islamikoraino ekartzen duzu gainera. Dena den, eta zionismoaren gaian burubelarri sartu aurretik, gaurko urteurrenaren harira oso datu deigarri eta aldi berean esanguratsu bat aipatu nahiko nuke zurekin, izan ere, armada gorriak Auschwitz askatu eta 70 urte bete diren honetan, Poloniak ez du Putin, Errusiako presidentea urteurrenen ekitaldira gonbidatu, baina Petro Poroshenko, Ukrainiako presidentea gonbidatu dute. Ukrainiako gobernu golpista ultra eskuindarrekin dituen loturen nabarmenak izan da. Bai, eta nik uste dut hori dela agian, oroitzapen honen zango denuke irudia, ez? Nola dan posible, Poroshenko bezalako politikari bat, gaur egun lotura zuzena duena Banderitzi edo Stefan Banderaren jarraitzaileekin. Stefan Bandera izan zen Bigarren Mundu Gerran Ukrainiar nazionalista, alemaniar zale eta nazi zale bat, eta nola dan posible, bera Auschwitzeko ekitaldi horietan izatea, eta aldi berean, Errusiako presidentea, naiz eta Putin izan ere armada gorriko ezer gaur egun, baina bai behintzat modu logikoan egon beharko zen zuzendaritza politiko hori Auschwitzen egotea, ez? Nik uste dut, azkenean, perbertsio hau guzti hau logika batetan Pariseko manifestazioarekin ere sali edo renkontrako atentatuaren ostean egin zen manifestazioaren inguruko irudi horrekin ere lotu dezakegula, ez? Hori da, nazioarteko agintariak egin zuten selfie moduko horrekin. Hori da, bai, ikusten da, Poroshenko, Netanyahu edo beste hainbat buruzagi europear eta munduko hainbat buruzagi, violentziaren kontra, terrorismoaren aurka, demokraziaren alde eta olako mezu hutzak, ez? Azpien markatuz, kalean irudi bat eman nahian, baina benetan horratzean dagoena pisu handiagoa du, ez? Nik uste dut gaur egun Auschwitzen inguruan hitz egiten dugunean, historikoki esan dan korrelazio hori ere gogoratu behar dugula, ez? Auschwitz inoiz ez gehiago, ez? Eta Auschwitz inoiz ez gehiago horrek esan izuen, ez dela inondik inora onargarria munduan berriz, 1945 aipatu zen horrekin batera, olako sarrazkiak eta olako genozidioak eta olako gertakariak berriz ematea, baina konturatzen baldin bagara, azkenengo 70 urte hauetan, sarri eta maiz izan ditugu ikaragarrizko sarrazkiak munduan. Hori da, eta artikuluan bertan gainera, diozu, Bigarren Mundu Gerran kontzentrazio esparruekin edo gai hauen aurrean izan zuen jarraren antzeko ari dela izaten mendebaldeko gizartea, Estatu Islamikoaren baitan gertatzen ari diren basakeriekin, azaldu guzu puntu hau bizkat. Bai, ezke sarritan nik hori sentitzen dut, ez? Agian gaur egun munduan inoiz bizi izan den giza talderik informatuena edo behintzat informazioa jasotzeko gaitasun handiena duen multzoa gara, ez? Eta zentzu horretan, gogorra egiten egiten zait ikustea, gertatzen diren hainbat zarrazkien aurrean dagoen, pasotismoa edo narkozizazioa edo beste alde batera begiratzea, ez? Azkenean, jaziriak edo xiitak edo palestindarrak edo Kongon ere hainbat zarrazki ematen direnean, ez dugu sentitzen batez ere mendebaldean gurekin loanik, ez? Baina gero, Parisen olako atentatu baten ostean, ematen den zarrazki baten ostean, ematen den, alarma hori edo egoneza hori, eta gainera, erabat onargarria dena, ez? Azken finean Pariseko onartezina da. Baina, alanda ere, oso rasero bikoitz hori asko sakontzen du, ez? Eta nik uste dut, Bigarren Mundu Gerraren ostean igoratzen ez, nire amak askotan esaten zidala, ez?
1985ean, ez zutela inondik inora imaginatzen olako gertakaririk izan zitekenik, ez? Eta orduan sorpresa ikaragarri izan zen munduan, ez? Bergen-Belsenen edo Auschwitzen edo beste hainbat tokitan agertu ziren irudiak. Gertatzen dena da, horrek ere beste irakurketa bat daukana sakonagoa, ez? Eta da, azken urteetan, agian sakondu ahal izan diren izpiak ematen duten, emaitz hori, ez? Edo gako hori, ez? Eta azkenean, hor gertatu ziren hainbat gauzetan daukagun egi ofizial hori ere ñabardura argiak dituela, eta agian, kontatzen diguten historia izanik bada ere, badauzkala ñabardura oso esanguratsuak, eta guretzako izpi horiek gako importanteak dira gaur egungo egoera ulertzeko, ez? Horregatik orduan ematen zen jakineza hori gaur egun ere berdin sentitzen dugu olako gertakarien aurrean, eta denak dauka nolabait, olako antzeko sensazio bat, ez? Hori da, eta egia horren itzal horietan sartzen hasiko gara, sionismoaren gaiari helduta, baina guazen pausoz, zuk diozu, nazismoa ezin hobeto etorri zitzaiola garai hartan nazten ari zen sionismoari? Dudarik gabe, ez? Sionismoa azteko, ez ezaguna den ideologia politiko bat da, ez? Sionismoa azken finean, 19. mendean sortzen den logika politiko bat da, non erlijio hutsa den judaismotik, nolabaiteko naziotasun politiko batera pasatzeko egin den hausnarketa bat da, ez? Egin zen hausnarketa bat da, ez? Theodor Herzl, judutar alemaniar batek planteatu zuen munduko judutar guztiak herri baten edo nazio baten multzoan batu galtzirela, eta, logika horren arabera, bere planteamentu biblikoa zen, mitologia hori erabiliz, Palestinan judutarren lur prometitua, edo jangoikoak emandako lur prometitua zela, eta ereki behar zela munduko judutar guztien estatua, ez? Baina, ezin dugu ahaztu munduan zehar judutarrak, kristauak bezala, edo islamistak bezala, edo beste hainbat erregio jarraitzaile bezala, erregio bat besterik ez direla, ez? Eta, karo, judutar alemaniarrak dira, edo ziran, eta dira, judutar iraniarrak, judutar argentiniarrak, judutar estatu batuarrak, judutar sovietikoak, judutar frantziarrak edo britanikoak, hau da, edo etiopiarrak, ez? Ez dira raza bat, naziak esatu zuten bezala, eta ez dira ere nazio bat, ez? Dira erregio bat. Orduan, erlijiotik modu artifizialean eta irizpide mitiko batzuk erabiliz, nazioaren inguruko doktrina hori gauzatzea sionismoa ditu zaio, ez? Azkenean sionismoak esan nahi du Sionen edo Palestina biblikoan euren estatua berekitzeko, asmoa eta helburua dutenen jarraitzaileak direla, ez? Eta sionismoa... Zazoi hartan judutar gehienak, eta gaur egun ere, zati handi batean, ez direla izan inoiz sionistak, ez? Hori komentatu behar nizun, sionismoa hori izan da, nola lagundu zion, garai hartan nazismoaren gorakadak sionismoari bere ideologia edatzen? Claro, gertatzen dena da, sionistak oso gutxi zirela, eta judutar gehienak munduan, eta Europan batez ere, asimilazionistak ditzen zaizkie, edo ditzen zitzaizkien, ez? Hau da, asimilazioaren arabera, haiek judutarak ziren erlijioz, baina naziotasunez edo hiritartasunez alemaniarrak, poloniarrak edo italiarrak edo sovietarrak ziren, ez? Edo frantziarrak. Orduan, sionistek esaten zieten etengabe, dena utzi eta Palestinara joan behar zirela, Palestina kolonizatu eta Palestinatik Britaniarrak bota eta gero, Palestinan estatu dutarra ere egitzeko. Eta gertatzen zena zen, sionismoaren diskursoak ez duela oihartzun handirik, ez? Uneko 2 edo 3 bakarrik sentitzen zen sionista sasoi hartan Europan eta Alemanian batez ere. Horregaitik, sionistentzako nazismoak garatutako diskurtso antisemita erabat basatia eta generikoa, aliatua bihurtu zen, ze azken finean naziak judutarrak beste arrazoi batzuengatik eta prejuizio historikoengatik
baztertzen zituen einean, zionistentzako hori oso erakargarria zen, azken finean lortzen zuten akuilu bat, jende hori Palestina gantzi hartzeko, ez? Hori da, azkenean esan dezakegu beraz, nazismoak juduak judu izateagatik baztertzen zituenez, pertsona hauen judu izaera, euren izaeraren lehen pilare gisa azaleratu zela, euren nazio identitatearen gainetik, eta horrek sionismoari atea ireki ziola nolabait edatzeko. Hori da, eta gainera zionismoak argi zuen bigarren mailako judutarrak zirela, azken finean asimilazionistak, beraien ustez judutar batentzat nazioetasuna goiti bera judutartasun horretatik hausnartu behar zen, ez? Horregatik, 30. hamarkada horretan, nazismoak Alemanian garapen ikaragarria izan zuen hamarkada horretan, sionismoak, ez bakarrik bat egin zuela nazismoarekin, hor da badaude hainbat gertakari oso esanguratsuak, ez adibidez, 1933an buruzagi nazi batzuk, SS-etako buruzagi batzuk, haien artean oso ezaguna izan den Adolf Eichmann adibidez, Palestinan izan ziren, ez? Judutarren proiektu koloniala ezagutu nahian, eta hortik, bidai horretatik karretako informazioaren arabera, domina batzuk egin ziren Alemanian, hor daude ikusgarri interneten momentu honetan, non judutarren gurutze, Daviden gurutzea eta eslastika biak batera domina berean doazela, ez? Eta horrek esan nahi du, eta horrekin batera, hainbat tratatu, hainbat hitzarmen bete ziren, mugimendu zionistak adibidez, Jabra tratatua zela eta nazismoarekin edo Alemaniako gobernuarekin batera, bideratu egin zuen nolabaiteko transakzio bat, non judutar zionistek Alemania utzi zezaketen eta Alemanian utzita beraien ondasun guztiak Palestinara iristerakoan Alemaniak ordaindutako bonuenkin beraiek utzitako ondasun guztiak berreskuratu zitezketen, ez? Eta horregaitik, agian sasoi hartan, 30. hamarkadan Alemania izan zen zurenez, Palestinan diru eta finanziazio importanteenak egin zituen estatua, ez? Eta, bakarrik beste ejemplu bat horren inguruan, eta oso importante abitu. 1936 arte, 1938 arte hainbat esparrutan, zionismoa legala izan zen Alemanian, osea, 1936an adibidez, baditu hainbat irudi, talde zionista paramilitarrak desfileak egiten Berlinetik, ez? Eta hori beste inok ezin zuen egin, ez? Orduan argi dago zionismoak nazismoarekin hor lotura zuzena izan zuela, ez? Domina horien irudiak Twitterrera igoko ditugun hauetan, ikusi nahi dituen ororentzat, orentxe azaldu duzu Jabara plan hori zertan zen, baina aldi berean, baita ere artikuluan diozu Stern talde armatu zionistak Alemania naziaren laguntza izan zuela, ez 30. hamarkadan, baizik 1941 aurrera, oraindik Britainiarren esku zegoen Palestinan ekintza armatua gauzatzeko. Bai, hor badago ere, hainbat informazio nolabait, adierazten duena, ez bakarrik hori, 30. hamarkada horretan, sionismoaren eragina zuzena izan zen, batez ere finanzazio zuzena zuelako estatu batuetatik ere, eta Italian ere, Mussolinirekin oso harreman estuak zituen sionismo, eskumako sionismoak, adibidez Jabotinsky buruzagiaren bitartez, ez? Eta horren arabera, hainbat talde militar edo paramilitar sortu ziren, eta horien artean, Stern taldea, britanikoen kontra jota fuego gitzen talde bat izan zen, batez ere Palestinan, eta 1941 ja, naziek garatutako soluzio final edo azken muturrerako, erabaki horren arabera, edo praktikan zegoenean, hor, Stern talde honek argi utzi zuen etxai argia zela, Britania handia ez, azken finean Britania handiak Palestina okupatzen zuelako, eta, nolabaiteko memorandum bat bidali zion Alemaniako gobernuari, Hitlerri, esanez, edo, proposatuz, talde bien arteko elkarlana militara garatuz, Palestina
Palestinan britanikoen kontra jotzearen aldeko plan zehatz bat, ez? Garrikatzen da argita garbi, orduan ere zionismoaren inguruko hainbat buruz argikarazten zituzten esaldiekin argiten dena, ez? Adibidez, Ben Gurionek sarritan esaten zuen, agiago zituela 7.000 ume judutar Londresen saldotzea baino, 2.000 izatea bakarrik, baina Palestinara joan ezkero, ez? Beraz, zionismoak beti argitzen prioritarioagoa zela estatu judutarra gauzatzea eta zestea agian juduak berez salbatzea baino, ez? Proiektu politikoa garrantzitsuagoa zela eurentzat jendea bera baina lehenago aipatu duzu sionismoa legala izan zela Alemania nazian 1938 arte, baina ordura arte legala izan bazen nola ulertzen da 38tik aurrera legez kanpo utzi izana sionismoarekiko horren harremanunak baldin bazituzten naziek? Hombre, porque argi dago nazientzako sionistak izan arren judutarrak zirela. Eta nazientzako judutarrak intermentzen edo bigarren edo azken mailako gizakeak zirela. Beraz, nazientzako beraien egitura jerarkiko razial horretan judutarrak ziren. Gertatzen dena da, nazientzako oso tresna erakargarria izan zirela sasoi batean, azken finean nazien helburua hasiera batetik ez zelako adibidez genozidia gauzatzea. Haientzako lehenengo helburua zen judutarrak Alemaniatik botatzea. Naziei berdin zitzaien judutarrak asimilazionistak edo ez izatea. Horregatik, sionistak momentu batean tresna bat izan ziren, baina aldi berean sionistak tresna bat izan ziren, baina aldi berean sionistak ere nazismoa erabili zuten beraien proiektu hori gauzatzeko. Eta froga da, sionismoak mundu gerraren ostean egin zuen erabilpena, ez? Naziek eragindako soa edo holokaustua dela eta hor jarri zen eztabaidarako gaindi ezina zen emaila hori zen, ez? Azkenean estatu israeldarra sortu zen danan gainetik eta danon gainetik azken finean holokaustua izan zelako, ez? Azkenean benetan horren ezinkortasuna alde positibotik bereinentzako bintzat sionismoak lortu egin zuen, ez? Benetan sionismoa izan zen bigarren mundu gerran irabazlea. Estatu islamikoan gertatzen ari denaren aurrean, sionismo israeldarraren helburua, Israel handia edo eretz Israel delakoa ezartzea dela diozu, Eufratestik Niloraino, zer da hori? Nondik dator eta ze lotura izan dezake Estatu Islamikoak eretz Israel proiektu horrekin? Nik uste dut, horretan asmoa da holako paradigma bat egitea. Azken finean, eretz Israelen ideia hori ertzen ideia oinarrizkoa da, ez? Azkenean Eufratetik Nilorako Israel erraldoi bat edo handi bat ekitzea, Israel handi hori egonkorra eta batez ere homogeneoa izatea, razialki eta, razialki baino, ikuspegi zionista batetik. Eta importantena da, zionismoak ez duela izan, nazismoarekin elki zuen bezala, inongo eskrupulorik, askotan bere aitzaiekin ere elkarlana bideratzeko beraien helburuak lortzeko, ez? Gaur egun oso ezaguna dugun Estatu Islamiko honek edo lehenago Al-Qaedak ere, egia esan, ez du sarritan jo izan Israel, ez? Jakinda ere, mundu musulmanean benetan aipagarria den sama edo samina nagusiena Palestinako egoera denean, ez? Ez bakarrik Palestina, ez? Palestina eta baita ere adibidez inoiz salatu egin dena, ez? Islamismoaren hiri edo gune santuetan mendebaldeko eta judutar edo sionisten indar armatuak izateak, horrek samina ikaragarri bat sortu izan du historikoki, ez? Eta bitxia da, ez? Gerra hotza bukatu zenetik ere aurrera, nola jihadismo eta takfirista hori, oinarri ideologikoa Saudi Arabiako wahabismoan duena, ez duena inoiz argita garbi Israelen kontra jo, ez? Eta gaur egun aztertu dezakegu, eta hainbat informazio da horren inguruan, nola Israelek, onalako taldeak bultzatu dituela argita garbi, plan estrategiko batzuk gauzatzeko, ez? Agian ez dira oso ezagunak, baina 1900
garren urtetik aurrera, hainbat plan estrategiko gauzatu egin dira, edo zabaldu egin dira esparru militarretan, bai Estatu Batuetan, bai Israelen, eta guztietan argi eta garbi planteatzen dana da, Israelek egonkortasuna eta seguritatea lortzeko, eta hori bakarrik, bere proiektu sionista hori moduren batez finkatzeko, zinbestekoa duela hasi, hau da, bere inguru hori babestu eta zabaldu, eta horretarako bere politika kolonizatzailea gauzatzen du, baina baita ere bere kontra egon daitezken elementu guztiak apurtu, ez? Eta horretarako, aztertzen baldin badugu azkenengo 2 urtetan emandako gatazkak ikusten dugu nola, modu argi batez, hainbat aitzakiren arabera, entidade sionista edo Israelen kontrako egon diren gobernu guztiak apurtu egin dira, ez? Edo mentzat bertan bera geratu dira, ez? Irak, Libia, Siria, eta abar, ez? Beraz, ikusten dugu argi eta garbi, oso konplexua izan arren eta labur esplikatzea zaila izan arren, argi ikusten dugu, Israelek modu argi batez, zenbat erabili dituela momentu puntualetan hori lortzeko, ez? Eta, Irakeko gobernua, Siriako gobernua eta Libiako gobernua, batez ere 3 horiek modu argi batez erasotu ditu, baina ikusten dugu ere, mundu musulmanean eman diren hainbat iraultza demokratiko ere bertan bera geratu direla, azken finean egonkortasun bat bilatu nahi delako eta egonkortasun hori apurketa soziologiko eta politiko horietatik datorrelako, ez? Eta argiena da, Israel babesten duen momentu honetan, praktikotasunean babesten duen, gune nagusiena, Saudi Arabia eta bere inguruko eragileak direla, ez? Batez ere, Estatu Batuak plantatzen dituen eragile zuzenak, ez? Eta horregatik, oso argia da, ez? Momentu honetan ematen den logika, ez? Logika hori da, Estatu Islamikoaren kontra, eta Estatu Islamikoak planteatzen dituen etxaiak direla argi eta garbi zuzen Israeleko estatua kuestionatzen dutenak, eta horiek dudarik gabe momentu honetan zigitak dira, bai Libanon, bai Iranen, eta baita ere beste mugimendu progresista eta ezkertiar guztiak, ez? Nola diren gauzak wahabistak eta sionistak elkar hartuta jarduten ikusteko. Etorkizunera begira jarrita, datozen urteetan nola uste duzu joan daitekeela evoluzionatzen ekialde hurbileko egoera Estatu Islamikoaren etorkizunari dagokionean? Oso komplexua da, azken finean aldagai pilo bat aztertu beharko genituen, ez? Alde batetik hor badugu, nazioarte mailako joku esaten duten, baina joku baino, tirabira energetikoaren ondorioz sortzen diren, izkanbila edo gatazka geoestrategikoak, baina horretaz aparte badaude beste faktore horiek, ez? Eta nik uste dut momentu honetan sionismoak duen pisu espezifikoa bai Estatu Batuetako politiketan eta baita beste esparru askotan oso garrantzia handia duela, ez? Sarritan eta aspaldi honetan ere Israelek eragindako sarrazkien arabera, batez ere Gazan eta bere ikuspegia edo bere irudia erabat kaltetuta egon da, batez ere mendebaldean eta asko hitz egin da honetaz, baina ezin dugu ahaztu sionismoaren boterea horren gainetik dagoela, ez? Ezken finean, hor badago nolabait aspaldian garatutako logika konpleju bat, baina oso esanguratsuaz, azken finean inguru hori erabat lotzen dituen hausnarketak moduren batez errealitatean zehazten ditu, eta horregatik oso zaila da hori nolabait zehaztea. Argi dago, epe labur batetara nire ustez, Iran moduren batez erazotua izango dela, eta kontutan eduki behar dugu ere, Rusiak eta Txinak beraien modura, ikuspegi hori moduren batez ere baztertu nahi izango dutela. Beraz, konplexua da, baina egia da oso multifaktoriala izan arren, oso argi dagoen gatazka bihurtzen ari dela, ez? Alde batetik potentzia berrien, influentzia hori nolabait esparru diferenteetan, ikuspegi markatu ez ikuspegia, ikusten dugu energiaren inguruko edo
bueno, petroleoaren ekoizpenaren inguruko eztabaida horretan dagoen eztabaida hori honekin lotuta dagoela zuzen, baina baita ere militarki ematen ari diren bueno, hainbat egoera, ez? Eta zintzu horretan Estatu Islamikoaren presentzia oso presentzia artifiziala da, ikusten da argi eta garbi baliatu egin direla Irakeko sunien egonezaz eta baliatu egin direla Siriako esango genuke mendebaldeak lagundutako errebelde horien ezintasunaz, bueno, proiektu hori moduren batez gauzatzeko, proiektu hori eta proiektu horrek badu finanziazio argi bat, eta argi dago horretan zeresan handia dutela Estatu Batuak eta Israelek batez ere, eta beraien morroiek, adibidez Turkiak edo Saudi Arabiak eta, baina ezin dugu ahaztu, Estatu Islamikoa eta aldi berean Al-Qaeda lehenago ere, tresna batzuk bihurtu direla, izaten, ez? Orain arte, azkeneko hamarkada honetan duda asko egon dira eztabaida honetan, beti ikuspegi konspirazionista hori zabaldu izan da, hausnarketa hau moduren batez baztertzeko, baina nik uste dut gaur egun gero eta argiago dagoela, eta ikusten argi eta garbi, beraien pitxo espezifikoa erabat taktikoa dela, ez? Beraz, agian epe laburrera beste modu batez gauzatuko dira, edo aldatuko dira, edo desagertuko dira, edo agian ez. Zerken finean, tresna taktikoak dira beste helburu batzuk zehazteko, ez? Eta helburu horiek dira argi eta garbi Iran desgastatzea, Siriako egoera moduren batez lotzea, oso komplikatua bihurtu zaien egoera hori, eta gero, adibidez, oso interesgarria den Kurdistaneko elementu hori ere ikuspegi eskertiar batetik zigortzea, ez? Hau da, Kobaniko ejemplua edo eredua, eredu horrek pizu espezifiko handia du, ez? Nik uste dut hor erabat apurtu nahi izan dela, benetan izpi progresista, iraultzaile, aldatzaile bat modu argi batez, eta Estatu Islamikoak hor Turkiaren laguntzaz eta esparru horretan, mugimendu reakzionarioenekin, oso eraso handia egin du, ez? Horrek izpi handiak hemen behar dizkigu guzti hau ulertzeko, ez? Ederki, Gabriel Ezkurdia, mila esker beste behin ere gurekin izateagatik eta laster arte. Bai, eskerrik asko zuei.